Zuri berrizko ayuntamentotik papelak eskure emotzu ez zure aiken kontura? Ez dutzu ez erremontu? Nire inup ez damuz sekule ezer. Ez que, ni... en fin. Gehiago segon zut. Ja, gero sopa, hamen mungizen. Da ba... Hamisa ustien egin ba... Demokrazizara ero. Hori tramitazio egiteko zautzuten horre biudaz de guerra ero. Hortxe horri neuken zerage honepen egukupa junta municipala ero. Zer bat eta horra konditzen. Hemen bizida orduen junta municipaleko presidenti izan Altuna, izan ez da izan dugu, izurtzako zenide da. Bereite izan Durungoko bombardeuen elixan ero, elizpien ero izan. Da esan, koño, nik egin nundi nula hasi izan ero. Apurua laguntasun ero eta berba hona baina aigatarra hilez. Ez ebez.